olatu erreakzionarioak LGBTI pertsonen eskubideak ditu jomugan. Horregatik, Kataluniara bidaia egin dugu ezagutzeko bertan garatzen dituzten LGBTI politikak zeintzuk diren, ezagutzeko eta ikasteko. Egon gara parlamentean, azken onartu berri duten LGBT lege integrala onartu zuten legebiltzar taldeekin bilerak egiteko, egon gara parlamenteko presidentarekin eta baita presidente ordearekin, eta egon gara ere bizitatu dugu Kataluniako Generalitatea lege hori gaur egun nola garatzen ari diren ezagutzeko. Maila lokalean, ezagutu dugu politika lokali dagokionan zankugateko esperientzia eta osasun sistemaren baitan pertsona transen akonpainamendu guztia egiten duen transit unitate eredugarria bizitatu dugu. Noski, alor sozialari dagokionan ere erreparatu diogu eta Kataluniako LGBTI elkarte eta mugimenduekin elkarlana sustatzeko bilerak egin ditugu ere. Argi dagona da, gure eskubideak kolokan dauden honetan, blindaje potente bat egin behar dugula eta horretarako lege integrala beharrezkoa dugula. Hori dela eta, Katalunian ikasitakoa, Euskal Herrira ekarri eta EH Bilduren konpromisoa da, bertan ere lege integrala garatzea.